23 de gener. Avui, per la primera i dolça volta, m'ha sorprès l'encor dels ametllers traient el cap per sobre del res. Gu zareginek dediketen gara sari konpontzen, no? Zelan apurtu, alan. Gutako kostera gogorrenak, berdela da bukarta. Berdelan da bukartan gabiltzez atope. Azten diez motorrak febrerun erdizetarik, ero marzu lelangokutan, azten dit, eta junizue akaba arte, atope. Ez da zapatori, domekarik, jairik, ordurik, ez jateko ordurik. Semblaven valents i semblava que cantaven. Da orduen nik familitik lehenengoko zareginen unai. Gure amuma eta ama eta esan ziren neskatilek, bai neuk ikasi duten 17 urtegaz da hasi naitzen, oindik eta ona neiku pasada. Baina neskatile da, hemen Bizkaizen bakarrik estileten da, osea, ametik kanpora ez dau neskatilik. Ja dauz, koia modure deskarga eta laguntzeko, neskatilek itzen da lagundu, arrainataten, klasifiketen, tamainu gaitzik, motorra biberak itxosora zuteko, o zer falta dauen, okin. Da, zaregine da, sarigaz bakarrik. Zaregine da, sarie konpondu. Els ametllers han dat gràcies a Déu, agitando rosada vestidura. Ez da la continuo, ez da kozula libre zapatorik, ez domekarik, ez airik, eta orduen ez dizartzen. Asko bedauzenak hemen teman jadie jente zarra, da urterik urtera asko jubileten jasku. Da orduen, gudu apurbek geure lana ondo imini juteko aurrera, da ez desagertuteko gure lana. Biarra eskasa dau. Jente gitxi gauz, sari epai gerua bandiz hauetiez, bai ez dau, biarra kontinuo. Bai dau bihar gizau, ondarrun. Ondarrun, por ejemplo, bokarta sasoien, berdeletako sasoien, gaiego asko datoz. Da orduenan batzinda biharra gehiago. En cambio, Gipuzkoako mandati, tanto Getarize, Orizo eta Ondarrabin, hor asko manteniten da, porque motordanati espikekuek, motordanati sandizek, da flotie asko prospera da hortik Ardoreko aldetik, eta zareginepen eiku dauz eta politxo itzen da bibia. Bueno, guk oin 6 urte hasi gari zen hemen problemak bokarta faltigaz, claro, hasi zin motorrak gure kostera gogorran paraliza zinuen, bediegon, eta claro, guk ez du okin hor ezebez, gu orduan gara amarrata, da motorak amarrata, bai laguntzak okitzezan daui motorrak eta laguntzak okitzezan daui gizonak, bai guk zaregilek ez da ongara parata, orduen jende asko behaz izan beste lan batzuk topaten, eta asko desagertu zin hor. Da ikuste esan duen, gure pentsamentu inok ez dako hemen, inok ez dau pentsaten zareginen pidauena gero, edo guretzako ezer da. Hasi gari zen mobilizeten, niri burutaldi bet emondozten, porque ja kabriei nahitzen atiek joten da inok kontesta bez, da inotxakoak, bueno, herririk herrire itxi gara, bai hemen kostalde guztizen, andrako bidiez, geurelez dauzelez, deitzu ingo portorik porto, da ikusi ingo zemat andragari zen. Orduen hasi gari zen deitzen, kontakta gendun beste portukaz, porque hain urre egon, baiata kontu beste mundu baten ongari zela, porque eskara ezagutze zen inor, no?
eta deitxu kontatza, injun lehengoko bartxarra geratu gari zen Hondarrabin, eta han ikusi du bat danotako problema bardinak, eta soze egin bidu, eta hasi gari zen batxien, eta injun sortu geure elkartea, Euskadiko Zareginen elkartea. Hasi nahienien honegaz, historizegaz, elkarteagaz oin 6 urte, okintzot beste pentsamentu bat. Eta orain, tal como urtie pasa, amataten nuen, porque gero hau gitxi hau ikusten dut gizonak eta vaporak impliketen. Da, klaro, behitu bidauie, danadala kate bat. Motorra, bai, badako motorra, eta motorratako tripulazioa dadako patroiek, bai, edako sarie. Sarie apurtuten badan, espako zuen okarrenla, galdu zezauz. Orduen hori pentsaten du bakarrik, okartan da berdeletako sasoien, sokorro, sarie. Bai, gero ailegaten da negu eta astu itzen gari ez, honek atrak amen dauzena. Lehen kofradizarran, esan dunan kofradizarran, beko alde guztize geuretzako. Bai, gero emin zauin hori proiektu denokinena, eta itxidozkuien eskinetxubet ate bat bakarrik. Klaro, horratien, oindauzen sare handizek ardorekuek estikabiten, da konbonduteko estikabiten. Orduen inbidu bihar, moie ganan. Da parte, berdeletan eta bokartien, da korriko gauzi eta motorra itxaroten dako zu, porque baita motorrak lausareokin beti budau bat. Osea, da gazte batek bakero sarrako kitxilez, are bakero sarra eta guzture, patroietako beti sare bat. Pasaten da mueien. Eguzkize dauenien, pasaten da jentie eta adinatzu, ze ondo zauzie eguzkitzetan, biharrien, da hori eta bestie. Bai, eguzkitzetan onin bide, 10 ordu, da bertan eguzkize zoten da dana, kaize ondo zauzie, kauen lanet. Bermio hotza da, bai, Bermiotik Hondarrure, bajaten da, ondino hotzau. Da nahi Hondarrun, noviembrien da diciembrien, biharrien, da ja itxin bihar lana, moie ganien, porque atxamarrak itzen jatzuz gogortu. Ai, ama. Orduan hasten jatzu, kongelaten atxamarra gogortuten da parain bihar, da juen nonora eta berotan ezin sartu, da, hotzabe, lehen itxesan duen beringanien lan, orain ez duitzen beringanien injun proiektu bat eta daku aurki batzuk eta poste batzuk, por lo menos desarritze gauz da ez gauz sare guztizen ganien. Beti dauz zozer ona, zozer positibue, no? Eta, de hecho, espaleki ez da gusta, enai hongo zan nire lanien, no? Niri gustaten jaz, itxoso aldetik dauen dana. De hecho, zuez oporratan bebai, da ez dakizu zuen beste leko batera, Portora baino dela. Portora, hemen zelako vapora tauz, hemen zelako zaregin tauz, holan, bestien, data zeure bizizen, no? Daruzu gatza azalan, da orduan asko tiretuko da, eta motorrak, niretzako ez beste batzukoten di Ferrari zeri begire, bani motorrari. And people call me traitor to my faith.